Eguraldi zoroa. Egunon lagunok, beno egunon alegia dugunik ezin esango dugu sekulako txarparrada egiten dugu. Beno, segi Aintzanaren historiarekin. Nik Aintzane dut izena, etxe eder honetan bizi naiz. Ni Aintzanaren aita naiz. Nik eguzki nauzue, argi eta garbi. Ni Ilargi naiz. Gauen ikusten nazue? Niri Zipristin deitzen diote euri hartzen dut. Ni edurne naiz. Gauden elurrez estaliko asmoa dut. Zer moduz egin duzulo Aintzane? Ondo. Gaur eguraldi eguzkitsua dugu. Mendira joateko primerakoa. Neska, beti mendira joateko bez. Ni ere gustora joango ditzakete mendira baina. Baina zer, gaur ere lanera joan behar duzu. Tabalez bai. Ikus dezagun bitartean zerioak zer gertatzen ari den. Egunon, hemen goian betian. Egunon, ardulean narkonpan. Nekea, erdilo nago, gustora joango nintzakete deskantzatzera. Badakitzen egin. Ilargi! Zer erdi eguzki, neketxera duzu. Bai, atzo sekulako balongo egin nuen, eta? Eta orain, neketa duzu, eza? Bai, aizu, nik lopunuzka egiten dudan bitartean. Geldi zaitezke duen pixka bat nero, ez? Baina zer ikusten duzu, zur duzu kopeta gogorra. Ni fresko nagoela lit. Ni hemen goien pasatut hemen goien gozoa. Etxazu horrela hartu berehala nator. Ben azperontzi hori. Zoaz, baina ez etorri berandu. Eskerrik asko lagun. Ilargi, iluta zoran argi, kutsa ez berdin, inoz dago berdin. Aita, presta dezagun afariak gozariaren ordez. Ja. Txantxetan ala? Bai zera, begira zazun lehiotik. Arra, no pola, nola gaiteke lanera joan eta gaua? Hobeto, horrela horrez duzu lan egin beharik. Onote gaude burutik. Bitartean, zer gertatzen ari da zeruak? Azkenean balator, zer dute guzti. Barengan hobeto noski. Baino Aintzanera erdut nekeskatz. Nahikoa deskantzatu. zure txarra da. Agur, Eta etxeko zer ote
pertsona jentziko hobeto nola dieteka. Baina eguzkizpiak sartuko dira bestela. Eguzkia? Egia, konturatu gabe pasa zaigu gaua. Eta nola berotzen den gainera? Baina txoratutan nago. Aita, kontartzara noa. Non dante uzku trapuak. Oso gauza raroa kontatzen ari dira gaude. Muzia alduzuen horrelakorik. Segi baen eta zerura begira. Une honetan mendebaldeko haizean euria daka. Hodei bat beda datoz. Zipristin, aspaldiko! Kaixo, zamastu marara mure betetan nago. Zerutik euria elkartzera, guztiek zantezen, denon korrikapetxera. Gebili zaitezke hemen, zuk nik bidartean zuk gusten badirazu deskantzatuko, zure gainean deskantzatuko dut. Beste ez bada gure botako dut. Ba ez dut uste jendean gustatuko zaion. Zergatik egin duzu hori, euria oso betazkoa da, garbitzeko, landatzeko. Baina, ondatxola guateko asmoak dira, begira entzane. Bero, botako dut itakitio. Iparraldeko uste dut aintzaneren asmoak uretan desegingo direla. Eta goizen dago. Aita, eman zuatezina. Aterkia ondartza joateko? Ez dago dirori joateko. Euriari du. Zehara jo egurak zaizki orain. Ondartzara joan ordez, nera joan beharko dut. Hau eguraldi zoroa. Une honetan iparraldeko haizea jotzen zuen. Hotza. Aitza guztia lurrin odeia dator. Balzoaz? Baina lurrin eta biok oso arrama, txoa, hotxa ditugu. Zergatik? Militantak egiten nilako agur. Aixo, eguzki, ondo zaude? Tira ba, badakizu oraintxe bertan alde egin duen mendik Zipristinek. Hobe, nire elurra urtzen du. Eta orain non deskantzatuko dut? Lehen Zipristinen gainean
diot. Dena txuri utzi arte. Edurne